Zalantzen txokoaren zaindaria dugu gure artean, Antxon Alberdi hain zuzen. Zalantzak usatuko dizkigulakoan gaurkuan, asko dakien pertsona da Antxon. Pilotari gisa, kantxan epaile eta orain bere talaiatik Zalantzen txokotik. Atzo, urrutira jo gabe, bera izan genuen protagonistetako bat, Gernikako Jaialai pilota lekuan. Berea azken epaia, zirt edo zart, alde batera edo bestera. Lantegi erraza ematen du, baino ez nuke nahi niretzako. Antxon Alberdi, ongi etorria txulara, zemoz, Antxon? Gabon, hemen gabiz. Lasaiago gaur. Bai, gaur tranquilo, presiño hori barik. Bueno, gurekin dira baita ere, Aitor Albizu, Axangiz, Aitor, ze mouz? Oso ondo, hemen. Erki, eta Donostian, gure Pakito Lujanbio. Pakito, zer moduz? Donostian baino Hernaniarra, Hernaniarra, baino Donostian bizia izta dagoeneko tambor soinuak ere jotake aitzen edo jotzen, ez? Baina Hernaniartasuna oaindik anetxietek endu, tambor soinu horiek. Bueno, Antxon, zer atzoko urduritasuna pasata edo lasai hartu zenun edo nola bizitu izan du zenun tensio une haiek atzoko partidan, Gernikako Jaialai pilotalekuan, Winter Series barruan? Bueno, orokorrien nahiko lasai ez, azkenien nire paisek beti irudisek lagundute doiez, eta zentzu horretan esango gu konfunditzi ez dala oso erretza, baina bueno, eukitzen dau beran urduritasun puntu ez, akortena gaina nikan niron duen ETB-ko langile batzuk egoten die, audioko teknikarisek eta bar, eta lau ipin izanien partidu lan alkarri betxu gehien da zaben duen, aberroin baki edukezun, eta zabatzen, aber, da. Justo tanto bitxartien, baskek pelota hori hartu banien, zoze arraru ikusi izan, nire tokitxik, obviamente nik boterik zuzenien eneban ikusi, baina zanean, ostra, hau, baskek tanto eitzen badau, errepresadu inbikogu, bitxu inbikogu. Eta, izo izan ez, urrengo pelotakadan baskek berak bipareta bota ban, tanto iban, eta, bueno, horretorrezan, pixkat eskandalue, Aitorrek igual hobeto bizizekoan bertan eguelako, batzu posik, beste batzuk ekejaz, erabaki sartu biet, heldu zan momentu bat nikia errepikapen ikusinean asko lasaitxu nintzen, oso argiz esan, eta bintzet, paixe moteko bintzet, soporte argi bat eukitze garrantzitsu da. Eta, nire paixe motien haine banien, publiku hain eguen alteraute, nik usto telebistan bentzungo zala, baimen askatu behar zen eban, berbaineike, esan eze bentzuten. Eta alako baten, bueno, pizkate baretu zan azutue, emone nire paixe, eta batzuk posik, beste batzuk esain beste, baina pestot justizia izala. Aitorri eta Pakitori paso eman aurretik, galdera bat, Antxon, zuk, guk, karo, jakina, gero irudiak ikusten ditugu errepikatuta, baliabide teknikoak hobea dituzu hor kaiola hortatikan? Printzipioz, egon momentu nerantzungo dutzun, ez. Osea, nik egize da, ETB-tik, segun zein dauen errealizatzen, denborak ezberdin guten die. Atzoko kasuen adibidez, nik ikusten itxun errepikapenak zuzenien ja telebistan emote bezanak ziren. Orduan, horrekin hartu neban erabakize. Beste realizatzaile bat egoten da nien, batzutan bai, nik bi monitore daukaz, batien programa deitotien eurek dala telebistan ikusten dana, eta dauket beste bat eurek disko deitotiena, hor, konstantemente, segun zer realizatzaile dauen, errepikapenak ikusi aldutxoaz, adibidez, tantuen ziar, akzio bat egon bada, han errepikapenak eta ikusteko aukeri dauket, claro, bi begi daukaz bakarrik, baina atzoko kasuen, atzoko realizatzaileaz, bai, nik berakin berbaitxotenien, berak niri ipintzosten irudixe zuzenien telebistan behartzen dau. Orduen horrek, bai, pentsetot pixkat ez zaildu, baina presio pixkat dituztela, nik
erabaki ze hartu orduko publiko zuek adibidez ikusi itzen dago irudi hori, eta ja, bakoitzak beran aldera, zarata itzen dago, edo keja itzen da. Aitor, astelenero Gernikan zaitugu, ez? Astelenero kalerik egin gabe, atzoko tensio puntu hori nola bizi izan duzenun, armailletatikan ze sensazioak, zalantzak, suspensea? Bai, bueno, a ber, partidue benetan izen zen, bueno, tentzio handikoa, nire asko uste izaten, partidue, taktikoki nik uste dute gauza politik ikusteko moduen egon ginela, behar bada batzuk igual faltan bota izango ben, gero hor komentarizio batzu entzunde, igual tanto ikusgarriagoak edo danalakoak, ez, harinako beste bi astelen aurrerago izan ginduzen partiduetan ikusten ziren horrelakoak, nik partidu on bat ikusi naben. Fallo batzu egon ziren, egiz esan, fallo forsatu asko, ez dakit batzutan tanto eren iraupenari lotuta egoazenak, baina azkeneko hirugarren setien tentzioa nabarmena izan zen. Nabarmena, oso gordin egoan asuntua, ganea luzetu itzen zen tantu, eta bueno, horrek tentzio lan, gustagarriz, nire ustez gustagarriz izan zen. Claro, azkeneko momentuen ikusi zelan joian geuzie, nik be ikusi naben zozertxu, ikusi naben hor baskek hartutako pelota horretan, eta, bueno, ja eskue altze beni, ikusi gendun ez, hor zozer egongo zala. Zorizonez, eta Antxonek ondo esan duen moduen, neko argi geratu zen, ez? Neko argi ikusten zen, eta naiz eta borborra, igual, momenturen baten, bai izen zen gordine, laburre izen zen, laburre, begi biztan geratu zen, argize, zala falta, eta, horrek danak baretu gintuen. Karo, horreri, lotzen jako, pena, ez? Pena puntu bat, holan, bukatu egin izana, hain lehiatue, eta hain gogorra izan zen partidue orokorrien, ez? Eta bereziki, hirugarren set hori. Baina, nik uste dute, orokorrien oso ondo, hartzen dire Antxonen komentarizioak, erabakizek, eta uste dute ekarpen handizia egiten debela bai, denok gerota gizau, jakin deigun, denok gerota gizau ezagutu deigun, gure kirol hau ez. Batzutan egize da, igual berbada dagoen borborra dela eta, berak harin emoten duela bere emaitza eta batzuten ez dugu izeten be aukera ondo entzuteko, ez? Nik eskertuko neke hor batzutan igual geldiune bat, denon arreta bermatu, eta gero epaia ematea ez, baina erokorrean oso ondo. Da egize da, momentu baten, baimena muden eskatu berri zebala, berbainek edo zer, ez da? Baina, ondo hartu zen, eta zorizonez, oso argi egoan, jokaldi bat agertu zen. Garai batian Pakito, 3 epaile izate ziren kantxa barrun, orain aldiz, 3. gogorago eraman dute, kantxatik aparte, seguro nago galderen bat badakakela Antxoni egiteko, burutazioren bat. Bai, kaso Antxon, duela aurreko urtean, finalerdi batean, izan ziren tanton bato beste zalantzakuk, ez da? Eta orduan bazeon, orduako bar jarri jaseon bar, eta baina joan ziren epaitzea kantxako bi epailek. Osea, falta eman zutenak, gero eskatu ziotenean beraiek joan ziren epaitzea. Eta orduan esan genuen, guk itzein genuen hemen podcast hontan, etzela bidezkoa, hor subjetibitatea sartzen dela, hor beste 3. batek izan beharko lukela, eta begira, etorri izan aurten bar, eta ni personalki behintzat, eta asko postu nintzen, herramienta tresna txukun erabiltzeko moduko danean, eta gainera, Antxon izan zanean, esan nien, Antxon pelota ja
esataria, irakaslea, epailea, honek txukun egingo du, eta nik uste dut txukun egiten ari dela. Eta pixka bat ere, Antxon esango diguzu, barren arautegia zenbat aldiz eskatu duten, zertxo bai badakigu, baina astu dute zaizkigu. Eta pentsatzen dugu, aldiro eskatu aldala, eta ez da hori, falta eman espadu arrazoi, ez dut uste eskatu aldunik. Bueno, gauzoiek argituko dizkiguzu, eta gero ere galdetu nahi dizut, zu pixka bat agintea daukazu, kantxakua baino, gora gotik, ez da? Zatik, zukari arrazoia eman aldiozu, edo kendu aldiozu. Zu barrakin sartu altzea bakarrik pelotaiak eskatzen dunean, edo ofizioz zure kasa ere sartu altzara, ez da? Eta gero uste dut ikusiz bakarrik, lehen Juan Ignacio galdatu dizu, zetresne jase baliabideak, uste dut entzuteko hobeagoa daukazula. Hor tresnan bat badaukazula euren baten batian, pilotan batian esan zuen, nik entzun dut, ikutsu dula. Ez da bakarrik ikustea, baizik entzunare uste dut hobeto ikusten duzu. Eta gero bitxikeri bezala, nahi bitxikeria iruditu zitzaidan behin gertatu zana, barrekin gertatu zana, Johanekin gogoratuko duzu. Ordu pixka bat, azaldu diguzu zure agintea edo zure potestad, noaino aleitzen da, dira bakarrik boteak, gehien bat, marrak, ikusten badu, pelotak, espadu ikusten, zuk agintea izango zenuke, adibidez, ezetasuna baldin badago aurreko urtean bezala, zukor indarra izango zenuke kantxako epailean gainetik, edo kantxako epailean gauza izango ditzak. Bale, bueno, galdera asko di batera, eta bertanekin akordatzen zen, bestelan gero berri do bota. Zuk ondo aipatu oso moduen, igez, zalantzun txoko existitzen, egixe da, kantxako epaiek eurek, esan daigun, berrarbitratze bela pokaldi hori, ondo esan modu, hor, noberak hartuteko erabaki bat aldatzeko, igual, kantxaue izen alda, ez dakit hortik etorrian erabakitzea, bueno, niri egiz esan barran historia hau, neguko txapelketa hau aurkeztu baino 10 egun harina edo sortutako egoera bat da, niri deitu hostien Durangoko Jaialai Ligeko fase finala jokatzen dago ezela semifinala, Erkiagak galdugan semifinala eta gero deitu hostien, hor, ez dakiko horatzen zarien, epaileek 3-4 erabaki hartu zituen danak Erkiagan kontrakasu hartan, eta ni telebistan eman aldizen ni esatari nengun, nik zuzenien esan eban nitrako epaileek baldintzatu ibala semifinal hartako emaitza, eta ondorioz, gero finala bebai. Eta, aste horretan zier deitu hostien niri, denporan eukiela buruen, epaileen inguruen, gabezisa bat ikuste bela, eta hor buelta bat emoti nahi bela, eta bar estiloko zozer jarti nahi bela, ez dakizet. Eta bebai aipatu hostien, hori, nigan pentsau bela, eta nik eitzen espanean, seguramente ez bela aurrera erungo kontu hori. Momentu horretan nik ezauten pitzu nik hau pentsau inbiot, presiño pizka botatetu gainera, nik ezauten eskertotut holan hain gordin esati eta atzenien hitzonak ziren hitzako, eta esan zen, ardura bat eskatzen dau, esan duzu moduen ni pelotari zebe banaz, Wintersa jokatzen dabizen askokin gaur egun betxapelketa askotan koinziditzeo, batzuk bikote moduen, bestatuk aurkari moduen, gehienak laguntzat daukaz, orduan, euren alde eta kontra erabakizek hartzea, momentu batzutan ez da oso komodu izeten. Baina, horre gero pelotari moduen bebai pentsetan, nik antxan egongo banitzen izango nagosta, bai nahiko neuke igual olako figura bat, azkenien justo emaitza justu hau izeten laguntzen da bela figura honek, atzoko partidu kasu oso argixe, eta pizkat alde horretatik animau nintzen aurrera erutera, TVekin berbain eban, ni esatari egoteko nintzen, eta hor
aldaketa batzuk eta inbizien, baina, bueno, pentsetote horrek itxienak ziela. Eta, klaro, behin baietza esan da, enpresiek ETB-ekin berbain dibaz, ETB-ekin ez zeuken ez berbain de, 10 egun gelditzen ziren txapelketi azteko, eta ez egin kixen, ez ze soporte eukiko gendun, ez ETB-eri ondo bitxaindukoakon, etxakon, eta, bueno, asmo esan pizkat, hasi eta jungo gazobetz. Hasiera baten, ni heldu nintzen ara aurriko azkenen gaztelenien, enekixen ondinok, ez ze araudi egongo zan, ez ezer, eta, bueno, pizkat, goikokir eta zigorrekin eta enpresako hartu berkin berbetan, ba hori, eurek izate, ba, bueno, ba, bikote bakoitzak behin eskatu aldau, arrazoie baukeba berriz, ez dakiz, eta nik esaten notzen, a ber, barreko figura bat ekarri dozue, hemen frontoin egongo dana, eta hor partido zuen egongo naz ni hor, imaginau, aurrelari bat, o atzerari, baren da, bikote bat, lehenengo tantuen, zerraru ikusten dau, eskatzen dau bideoarrepetraje hori, eta por lo que sea, ez dago arrazoi euki, ja zeto zuen beran kontrako erabaki danak, beran kontra jungo die, ezin di horrek rebizatu, ni hor banau, figura hori hor badau, logiku eda ofizioz, begiratu alizeti, ez? Eta horrekin, ados egon ziren, nik esaten noten, nik ez dut uste, ez erabaki, eskaera bat euki bidaberik, edo bi, edo bost, niri, hau ez dut esan lehen, niri deitxu hostienien, bai eza hostien, euren asmu esala, autoridade gorena ni izetie, oza, nik epaien gainetik egotie, ordun, niri autoridade hori emoten mostezu, ez dugu itxain bier pelotari batek falta bat eskatzie, ez dauke zentzurik. Orduen, Pakito zuri erantzunez, nik kantxan ikusi estan, jokalari batek edo epaile batek ikusi estamen zozer, arbitra unike. De hecho, baskeri, bote bat pitaunotzen, Olaran eta Zabalan kontrako partidu nizezala, ez bala inok eskatu, epaiek ez bela ikutu, eta gainera, urrutiaia saki ateratzera zoien, nik gatzeko esan notzen, nik bote argi bat ikusi neban, eta orduan, nik potestado hori badauket, eta gero hori eskaerena, niri pertsonalki lagundu itxoste, pelotarisek eurek esku altzetie, ze garo, ni nauen lekutik, eta osa batzuk ondo ikusten dodaz, baina beste batzuk, de hecho, 11 kuadrotik atzera ez dut ezer ikusten. Monitorera bitxu biot, peloti 11 kuadrotik atzera doien nien. Ordu, niri asko laguntu eurek altzeti edo. Ez da, ladutxek eskatu dau hiru bider, hor zozer egon da. Egitxe da, batzuk joeri edaukela pizkat, oso gitxikin bezkatzera, ez dakit hori zenan, Johani referentzia indotezune, enaz ondoak hortan ze kasu izan, baina pizkat dinamiki hori da, ez dago araute zehatz bat, azkenien, ni hor banau, zozer pasau bada, errebizatzi da logikuena, ez dauke zentzurik, nahitxe bi hiru bider konfundidu, bueno, igual lau bider eskatzen mozut, laurutan espozu arrazorik euki begul bajatuko na esan mozut. Ostras, urrengoen eskatu benetan zoze daunin, arnazi hartzeko edo por taktika. Antxon, bikote bakoitzak zenbat aukera dauzka eskaera iteko, ez dakit ondo? Ez da oseaztuta. Ez da oseaztuta? Bi auke, ez que nik uste ez daukela zentzurik, bez? Osa, ni hor autoridade gorena banaz, esan dugu nik ofizioz ikusi aldotela dana. Lehen esan dutena, ez dakit ondo azaldu nazen. Niri lagundu itxoste, zozer gertatu dala jakitzeko pelotarisek esku altzetie, edo eurek zuzenien epaile izatie. Rebizau hori bezedez. Baina, ez dauke zentzurik, nik zuri emoten motzuaz bi aukera. Eta zu lehenengo bi tantuetan, espokezo arrazoiek gero zeto zuen, ezin dozu eskatu, eta zure aurka fundan zozer pasetan utzi aldugu ni horregon da, ez dauke zentzurik horrek. Ez ditxate justu ebitxentzen. Esan dezuna, Antxon, gogoratzen dut baskeren botea, nola ofizioz zuzartu zinean autaua. Guk ere uste genuen, hasieran eskatu altzula, joko bakoitzian eskatu, arrazoia izan dudu, berak, orduan beste aukera bat batzula. Baina espazun arrazoi, hori ulertu genuen, ez da? Baina oan zure azalpenakin, ulertzen dut, ze filosofia zoi dizpide, baina ikusten dut ere bestaldetik, arriskua badagola abusatzeko. Abusatzeko arriskua badagola, eta igual egun
nunbaiten mailan jarri hor. Johanena esaten nun, Johan Lekerika urrutia Basken kontra iziala, tantua jokatu, saki egintzun Johanek, Pasa tantua jokatu zan, eta Johanek galdu intzun. Eta hor duzi joan urrutia saki egitata uste dut Johanek esan zun, barra eskatu zun da. Nola barra? Bai, nik egin dudan sakia pasa egin dut. Gogoratzen duzu? Bai. Bitxia izan zen eskatzea. Bai, nik hor, karo, hemen gero, bere bai sartzeka bizkat, goiesan dinamikan, karo, ez dakit, lehenengo urtie dabe bai, eta gauzak, eitzen zoiez, duizen bideen. Nik egoera hartan, ni erdiko epaile izan banitzen, kantxako epaile izango netzen, hori ez tala revisatzen. Ezke, gainera, nik daukazen soporte teknikuek, baino askoz ikuspuntu hobi dauke erdiko epaile. Pasa izen bada edo ez bada, onduen berak daki. Telebistako irudizen, eta lehen ustok galdutu zure eta ez dut erantzun, nik gehixen bat zuzendu edo ikusi nekena botiek die. Ze, esan daigun horrek biztara irudi honak baukezuz bitet argi ikusten dienak. Pelota bat ikutu dan edo estan ikusti oso gatsa da, biztara, ze norabide aldaketa normalin oso txikiz izeten da, palo hori oso argiz izen espada. Eta bai, nik lehen komento oso nik dauket, audio soporte bat dauket, eurek pelotarisek daukien mikruen. Ez da oso garbixe, ambienteko sonido bat hartzen dau, mikrotik berbaitzen da entzuten da, publikuek arrazitzen da entzuten da, eta horre pizkat zikintzen dau, baina niri laguntu este, kasu horretan palo bat danien, edo bote oso argi bat danien askotan entzuritzen da, ez hori pum-pum. Baina audio soporte hori badauket. Antxon, bi galdera, zure iritzi pertsonala kontutan eukita, zestuan boti egin, ustaiatik kanpo, ustaian barruan, merezi du horren beste saltza erabakitzen ibiltzia, eta bigarren galdera da, ze araudia jarraitzen dezue epaia ebazpena ematerakoan? Araudian nik ezagutzoten bakarra aplikatzen dut, ala Euskadiko Pelota Federazioarena, eramanek nirakitela ez dauka araudi propiorik, niri bintzat ez toztie emon, eta aurreko urtietan jaiala World Tour itxesanienetan, nik urte askotan eskatu dut epaile moduen araudixe, eta inoz etxate araudirik heldu, ordu, Euskal Federazioko araudixe hartot nik aintzat, orko epaile moduen. Botien inguruen, ni ez nazera baki bidabena, botiek legalak dien, ala ez dien. Gaur egune araudixe dauen moduen dau, eta hori arbitratzen saiatzen ga. Bote batzuk ez ditakezela falta izen behar, ados egoneke. Askotan, igual bote korridora zoizenin, eta pelotie pixkat urten da, eta besti, eta gauza batzuk, igual, inevitabliek die, baina edo danak pitatu zuz, edo ez duzu pitatzen. Eta gero egon alda bote bat, pelota pasau bat hartu zu, metro beteko boti emon dau, eta zesta barruen gatu alako hori buena izetie etxatu guzti bilentzen, orduan ez az ni erabaki hori hartu bida berazik. Aitor, galderen bat Antxoni egiteko gai hoien gainean? Bai, nik uste dut, buelta-bueltaka bizela gai horregaz, ez? Eta, bueno, zuk lehen gonien beste podcast baten komentezen duen, ez? Igual behar bada, jeusten ez dan bitartien, ja, igual behar bada, ja ez, baina duen, falta mon bihar, ez? Baina, neko komplexu erabaki jarretzi, eta batez behen nun neurtzi, ez? Orain, markeda, argita garbi edo behintzat zaleguan hartien dagoen aia erabat errotute da, arotik ez bada urtetan, ez dala. Falta, orduen, hori badago errotzen. Non hartu da erabaki hori, edo usaditxoak berak emoten duzku erabaki horren inguruen iritzi bat, hori bai gure neuke jaki. Hau da, ikusi da, botie emon deu, eta gana arotik gorantza egin du. Falta da. Hori, Holanda, bai ez da, ez dakit, horren inguruen, bai gure neuke, zemoten deu, anabaza bat dagoela hemen, ez da?
ez dakit, nik betidanik, txikitzetik Ja. bitzete, nik ezautu duten Bai. sexta puntan, eta hau, zulaikazu, nauzizau ez dakit kontrakorik esango zuen, nik beti potiek aruetatik kanpora urten dana, osea, biztara ikusi dan, peloti ikusten bada biztara, falta da, eta bestelan ez dakit hori gehiago zehazteri daukezun, o ezberdine izendan, edo... Nere garaian etzan kontutan hartzen ustaiatikan kanpo, ustaiatikan barruan, susmagarria egiten bazan boti egontzala, ez? Emate zala ordun epaileak falta ematezun, baino nik dakidala gure artean ez da inoiz existitu araudi hori, ez? Ustaiatik kanpo, ustaiatik barrura. Hori nik bintzat urteetan ez dut hori ezagutu. Bai, eta behin baino gehiago, Pakito komentatu izan dugu, hor, Aitor, zuk lero esan dedan bezala, hor zaude astelenero, eta beste jaialditan, da beste funtziotan ere bai, Narbartek, speakerrak, bere biziko lana egin lezake ere bai pedagogia egiteko garaian. Zeren kontuan eukita ez dakit publikoaren demagun 60% ez dala aditua, ez? Orduan, hoiei pedagogia egin bertzaie. Pedagogia egiten duten bezala, adibidez, da, Daniak, Floridako frontoia desagertu indira, baino Danian da speakerrak komentatzen du, ez? Holding, gelditu inbadu gehiagi pelota, edo juggling, maigizirin ere esplikatzeue, orduan ni ez naiz aspaldin bertara jun Gernikara, eta ez dakit Narbartek speakerrak alakotan sartzen dan, baino agian abagadune ona eukiko luke naiz ez animatzeko bakarrik giroa, baizik eta pedagogia hori egiteko. Zer iruditzen zaizuet? Ni erabat ados nau, horregaz, eta behin baino gehiagotan komentatu izan dugu podcast honetan horren behar izana. Jente berriz edeku frontoietan, zorizonez, jente horrek berdeu, nolabaitiko irizpidetza bat, izan argite garbi, bai frontoien egoteko eran, da frontoien zer gertatzen dan hori ulertzeko eta jakiteko. Legunean, Pakito oso ondo azaldu zuen besteak beste dagoen jerga eta dagoen hizkuntza berezia jaia helairi lotzen dana horren inguruan ezagutza bat izan beharko geunkela, bote korrido dela, txula dela, bote mierda dela, hainbeste termino horien inguruan ikuste dut, apurke joan beharko inatekela zabaltzen, edatzen, jentea gerota ezagutza sakonagoa eta zabalagoa izan da izan, eta tartean, unaik hori egiteko moduan nik uste dut, idea oso ona dela. Egiten dugu, unaik egiten dugu horrelako ekarpen batzuk, gehiago igual edukazioagaz, edo frontoien egoteko eriegaz, edo, lekuek betetzen joateko, pasilloa libre egoteko, animatzeko era batzuk bultzatuz, baina nik uste dut oso idea ona, abagune edarra dela, noizbenka, pildora txiki batzuk joaten esaten joan, haute hau, honegaitik edo honegaitik, hau egin du, hau gertatu da. Nik uste dut oso idea ona litzatuke da. Eta lehen esan dugunaren inguran hori botie zelan edala, ni atzo nintzen ebola izolagaz, pelotari, zaluzko pelotari hori bat, ezagutzen duzu Zuleika, eta horren inguruan beharitu izan ginen ez, botien kontuen ez. Horten, karo, asuntoa ez da, arotik gora urten baduia falta da, asuntoa da, eta ez bada atera ez da. Ikusteko era desberdina da, ez? Horten, horregatik nioen hori, ez hainbeste noiz dan, eta noiz ez da, naiz eta jakin bota eman duela edo guantera bitxartera etorri dela, ez? Claro, hor, lehenengo bestiaz Narbartek kontuaz nibe ados nau, pentsetote oso interesgarri izango zala, baina pestot ez tala gai. Ni berari askotan entzutet, berak zestaz ideia eripesteukela esaten dau, ni kadetien nintzen nien behar korten hau izmendi telebistakin eta barandikan da kontra jokatzen ditzu partiduek
retransmititzen egote zen, baina berak zestai buruz ezer ez dakizela esaten da, eta ordu lan hori hartzeko ez dut gai ikusten. Botien inguruen, claro, kontu neukibio gaur egun, nik izeixe zestan sartzen dien pelotatanak revisau biko nitxule, boti egon bada pitau bier bagu. Gaur egun, ez dakit nik hori reala izango zen, peloti sartzen den askotan, eta okurritzeatez, bi hiru atzelari batez be, eskomotur egurrezko edaukienak, peloti sartzen den bakoitzien, txikixe badabe botetxo emototzienak, eta horrek izango leukie bestean pelota abokatu. Bueno, Aitor, esan dezu gustagarria egin zitzaizula atzoko partida. Nik berriz duda dauzkat eta zuei ere iritzia eskatuko izuet. Bakoitza daukagu gure ikuspuntua, are gehiago zuzenetikan edo etxetikan ikusten danean. Begibistakoa da, datuak hor daude, objektiboa dira, bere biziko borroka egontzala markagailuan, lehenengo zeta eta bigarrena. Baina nik apuntatu iten ditut nire erara, hori bestea da, zeren ikusten dut ETBek bere beste irizpidea dakala nunbait esku zabalagoa, ni zorrotzagoa naiz hortaz, eta urrutiari 7 huts apuntatu nizkion. Ladutxi 6, Baskeri 6, Manziri 8, hau da, jokatutako tanto guztien 100% hutsak izan du ziren. Beste azalpen bat ere nire ustez badaukat sekulako presioa dago partidoitan, noizbenka jokatzen dute, eta hori puntua jokun, eta aurrera espadezu egiten, kale gorrian gelditzen zera, batzuei gertatu zaien bezala ligaizka hontan sartu horretik. Antxon, Aitor eta Pakito, partidua nola ikusi zenuten atzokoa? Bueno, guk guzti hori gustatuko litzai guke, 3 seteta, tanto ikusgarrik, erremate ikusgarrikin, orduan igual ezitzak tante hori hain berdintxua jungo. Orduan alde handiago izango litzake, eta atzo markagailua estua juntzan horretik. Fallo batzuk izate zialako alde batea zein bestea, zen bestela, espalego falloek eta denak erremateak, eta gero azkenean, bueno, atzoko partiduak izan zuen, askotan eskatzen ditugun gauza. Espektakulu egontzan, emozio egontzan, entretenimentua ere egontzan, tensio hori, ikusten da, zailkapen fasetik orain finalerdiko fasera, jokua hilo egin dela, ezta? Ensaio askorik ere, pajuskoik ez dira gola, eta hortik datozela, partiduk ez daude. Partiduk ez daude astero ez dabiltzazea kantxean, ensaiuk ere ez dakit, tajusku, hoi aitorri ez Antxoni galderatxo bat egin nahi diot aurreago, horri buruz. Eta orduan horrek eragina du, gero partidua, horako tensio handiko partidun asko zegoen jokun bilentzat. Eta, baina ni konforme nago partiduan nola juntzan, nola juntzan. Noski, gustatuko litzaiake, batek hartu hor dogoti eta bota iteula, bestiak etxula saltzeula, bestiak txitxaka, baina hain zaila da hori, lehengo fenomenokin ere, lehengo txapelketetan ere, izaten zian partidu batzuk, markagailua istu-istua, baina jokuak ez dena, eta gara, zuek pelotari horiak, gu baino asko sobeto aztertzen dezu, ezta? Zuek asko sobeto aztertzen dezu. Guk ni pilota sale bezala, beste hain arro teknikua nola ez dakidan lantzen, bueno, beste gauza batzukin gelditzen naiz. Antxon? Nik nire ikuspuntutik onartu biot, partidu askotan gainera, etxera atzena zenin astelenin, da, etxe jaitxin egoten da, eta gaitu, zelako partidu eta bestia. Nik onartu biot, nik dauketen funtziotik, enazela partidu amaiztekun gai sentitzen, partidu sakon aztertzeko esan daigun, ez? Azkenien beste gauza batetara nau, eta nire fokue beste batetan dau. Baina, botasun galderiai nik
buelta mongo notzen, da beste galdera gotako notzun, pizkat bereiztuz, zer da nahi ogune, partidu ona, esan daigun teknikoki, pelota asko sartu, eta horrek partidu ona izan aldala esan dago ez, bosten pelota kada botatzeko maila ona erakutsi bida, edo partidu ikusgarri bat ikusi nahigu, adibidez Erkiaga jokatzen da benien, danetarik itxitxun tantuk itxen daben aurrelari badalako, eta publikoek gora kartzen da belako. Azkenien, ni bestot, gauza bisek oso ezberdinek diela, ez diela kompatibliek hein handi baten, eta gero hirugarren faktore bat dauela, dauia Gerniken nik bestot horretan bastante suerte daukiela, eta zetak hori daukiela, partidu bat izen aldala ona ikusgarrixe, edo emozioi eukida bena. Segur izan da kriston partidu txarra, baina hirugarren zetien lau, eta danak gora-goraka, eta ostra, kristo partidu ikusi. Ez dugu partidu hona ikusi. Emozioi eukida amairan, eta punto. Bai, erabat ados. Bai, ni oso ados nahu, bai, Pakito zein Antxonek esan du benagaz. Ni dino gustagarri ze, zenbatzutan sale moduen batzen dire, tentzinoa batzen da, atzo adibidez nik uste ditu jaten, asko, pelotazo asko ikusi nituela, tantu askotan. Da, horrek, gusto gartu da ben, ez? Ikusi naben, partidu bete, lehiatu lehenko zeta, egize da bigarren zeta oso gora beratzu izen zala, eta neko traketza, eta fallo batzuk egon zile igual nabarbenak. Lehenko zetien adibidez ikusi naben falloak izan ziren lotute tentzinoagaz, edo tanto asko, 30 pelotazotik gora ibili zielako, ez? Orduan, horrek ni zelan edo alan, bai azetu ninduen partiduek. Ez giren egon behar bada, lehen Pakito esan duen moduen, beste batzutan egoten dizen, momentu igual ikusgarri, zoragarrizek, holan, maila orokor baten, nik ikusi nituen bote korrido majo batzuk, ikusi nituen bote pronto batzuk, ikusi nituen txulara ondo deltzen pelotie, ikusi nituen urrutian jogada zoragarri batzuk, ladutxek bere aukerak aprobetsatu zituen, eta nik uste partidu desenti bota bala, eta, nik uste orokorrien, partidu desenti izen zala. Egiz da, bai, batzuk az gero komentetan partiduen ostien, batzuk fallo asko egon zila eta partiduek txartzate moben. Nik uste relatiboa dela, batzutan fallo gitxeo egoten da igual, behar bada, eta dekalle doalako partidu edo daralakoa, igual ez da ona, bai izan dugu ikusgarrize. Edo geratzen gara, azkeneko lau bostantuetan geratutako horregaz, ez dakit. Nik nagoen zen, salde moduen, nik guztuela geratu nintzen. Bai, hori, importantena da, jendea txoratzen egoten dala, disfrutatu iten dutela, txaloka, ambiente honan, eta hori da, esan dezuen bezala, lehiatua eta emozioz gainezka. Eta edozein arlotan emozioa dagoenean, ia dana gainditu egiten du. Gero, bagaude hor, gutxi batzuk, beti erreparuz eta lupa jartzen, da auta hemen, edo ez pintzak hartu, eta bar. Baina hemen pozgarriena da, jendeak ondo pasatzen dula, eta kirol honek jende horren beharra dauka. Azken finean, hori nik ere onartzen dut, ezin dugu aztu, horre 1008 lagun atzo bete zutenak frontoia, eta datorren hastian eta hurrengoan horrek balio du, azken finean horrek balio du. Eta Erkiagak eta Ibar Luzeak 2 eta huts irabazi zieten aurreko hastian Urrutia eta Baskeri atzetik junda gero. Aitor, Antxon eta Pakito, klaseari esker, zeren berriro esango dut, enun ikusi bete-betean izpasterko magua. Nik esango neuke, azkenengo nik berritxuko semifinala eneban ikusi, baina Gernikako azkenengo 2 partiduetan, eta berritxuko finalien, nik ez dut aritz kantxan ikusi. Ez dakit arazo fizikon batek eta bien, edo segaitxik, baina nik penstot ez dagoela bere mailan, egize da, beste danei, puska edar bat kentzotzela, eta bera euneko eunien egonezaren, emaitzak ikusi beste egitau partidek irazteko gai dela,
baina aurreko asteko semifinal horretan, nik pentsetot ez partidu irabazi, baina partiduai benetan eutzi hotzena momentu klabietan Ibarruzea izen zala, eta gero egize da, baritzek, magia hori badaukela, tantuek eitzeko erreztasune dauke, eta azkenin tantuek berak eitxutxule, baina ez da bilondo, ez dakitzo zer bastakon, eta zan dozu ez, gero egur komentoko, berritxun finalien ni epai egonitzen, eta lehengo zeta 15 eta 10 irazigan, baina 7 pelota galdu zitxun aritzen. Iskat, ikuspuntuen ipintzeko momentu ez ze joko puntutan dagoen. Bai, nik be, bitu gauza bera komentatu naben, gero partidu hostien gauza bera komentatu naben, ez? Nik uste dut lausik aguantatu ebala, utzi ebala partiduen batez be horrezkeneko partida, eta sentsazioa zan, Erkeagak irabazi baino Urrutiak eta Basket galdu dela partidu. Ni impresio edo sentsazio horregaz urtzen naben, ez bezala auki bezen aukerak ondo aprobetsatu eta puntilazoa emoteko momentuen, segaitik edo gaitik, ez ben esmatu, baina sentsazioa, aukera hondize, eskapetan itxi bela. Ez dakit nire horze aldagai egongo diren tartien, baina bai, lausik, Ibarruzeak aguante ban utzi eban partiude, neurri handi baten, nire ustez, baina batez be galdu, Urrutiak eta Basket galduen, eta penagarriz da, ze nire uste oso joko alegre, potentie, injartzue, komprometitue, oso intentzua erakutzia da bi partiduetan, eta seguramente eratuko dira finaletik kanpo. Hori da, irabat adoz, Pakito eta datorren astelenian, sekulako neurketa Erkiaga, aipatzen aigean Aritz Erkiaga eta Ibarluzea, Urreisti eta Gorkaren kontra. Urreisti eta Gorka Danian jokatzen ari dira, eta hain justu hango txapelketan lehenengo kanporak eta irabazi dute, eta datorren astelenian, eta usten dut, 2 aste segidan hemen izango direla jokatzen. Nola ikusten duzue datorren partida hori? Nordaki, bai, ikusten da, Aritz azkeneko partidotan, berari irudipena, berak ere badauka, irudiadek zaren, naiz eta lehenengo partiduaz, ligaskak irabazi, igerrite zailo arpegin, beak gustoa ez dala gelditu, izan dudun jokuagatik ez dala gelditu, aldiz Ibarluzeari ikuste zitzaion beste poxa bat, eta Aritzi ikusten bai irabazin diagu, baina ez diat nik nire jokua etzan 100 bete ibili. Baina, bestaldetik esan deken bezala, klasia dela, gaizki jokatuta ere, egun txarra izan dudunien ere, irabazin behar du, egun ona daukanian, ikusi beharko dugu, ez dakigu, Antxonek esaten duen bezala, igual arazo fiziko txon bat daukan, ez daukan, izan daiteke, esaten da, mezak gizakia da, ez da makina bat, orduan pixka bat, beak ere igual intensidadea, 37 urte ditu, intensidadia ensaiotan edo igual jetxe egin du, eta orain esaten du, orain egon behar dut, orain erdut ilugotzen. Ez dakit, beak nik uste dute hortan ere hastia dela, bere prestakuntza nola eman ere. Gero Gorka eta Urresti eta Gorka nola etorriko diran, joan zidenian izugarrizko irudia eman zuten, han ibili dira hilabete batzu jokatzen, beste kiniela jokatzen ibili dira, oan hango txapelketan joko batea uste du jokatu dutela txapelketan partidan bat, eta orduan beraiek ere izan dute hor nahasketa batzuk, ez dira ibili Gernikan. Ez dira egun Gernikan 2 jokota edo 3 jokota eta gaur jokatu eta handikan 2 edo 3 astea edo hurrengo astean ez dira egun beste formato batetik datoz. Orduan moldatu inberdira, aldaketa dator, beraien txadari aldaketa dator. Ez da hain bortitza, goitiak izan duzun aldaketa hain bortitza ez da. Goitian magiketik etorri izan da, beraiek Daniati datoz. 54 metroko frontoi batetik,
baina nik uste dut ez usteko igual egongo dela, ez dutela errendimentua izango aurrekoan bezain txundigarria. Antxon, zuk ez dakit joan deneko 25 urtetan dana ikusi duzu, parte hartu ere bai, denak ezaute dituzu euren bilakaera, urreiztina eta bar, epaile lanak eta utzi, eta nola zaletu edo jarraitzaile analista bezala, nola ikusten dituzu urreizti bezalako balore gazteak, joko maila, nola zure diagnostikoa nolakoa da? Bueno, ni bestot, aurtengo einauten kasu epizkat, aire fresko moduen igual ez, botako neuke ez, aire fresko bat da, pelotari ezberdin bat da, beran lotzagabetasun horren ez horrei esker, fiziko, ez dakit, gaztie da, harin mugitzen da, ez da, bez fizikamente zezen bat dela, baina, bueno, fizikamente ondo dau, eta batez be hori ez, lotzabako dela, askotan ez dakizu zer botakotzun, edo zer botateko gai da edo nondik, onerako zein txarrerako, eta hoxe ez, pizkat, haize barrixe batez be, publiko neutrala entzat, aitorre modoko publiko entzat, bestot, pelotari ikusgarrixe dela, onerako zein txarrerako. Hor dago Johan ere bai, Johan Sorozabal, ez? Beste balore berria, esperantza handi daude jarrita bere gainean, gero Urrutia, eta horiek gaztea dira. Emate ikusten zu maila edo ematen nahi diala o margen handia daukatela oraindikan gora egiteko? Ditzu, euneko zintzu izen bier bat, bitxaintzate pombo handixe monjakuela, eta euren maile benetan ez dela jintik pentsetan da ben. Esan nahi hot. Horrek gaur egun, afizionauetan txapelketa jokatuko bale bezgukin, akaso txapeldun urtengo ziren, baina seguramente ez. Osea, bagauz pelotari asko, nausi zauek garelako, igual ez garinek interesgarrizek enpresentzako, Jokin Arbe bat esango neuke, Nineuz, atzela biztan Masalegi, Bailo, 30 urtetik gora gauzan pelotarisek, horren restakuntza eukiko bagendu, ze, klaro, hemen gauzak argila gabidie. Gu ez gaze pelotatik bizik, guken lan nahitzen dugu, eta zestaz jokatzen jarretzen dugu, zesti guztete jakuleko, eta kirola itxearen. Eta hor da bizen pelotari honek, bai Johan, bai Einaut, barandika bera gurera deku dela, euneko pelotara dedikatzen die. Orduan, hor, salto fiziko nabarmen bat dau. Kirol mailan, joko mailan, nik ez dut oso antzera gabizela. Urriña jumarik nik berritxun aurrekoen barandikan konta 3 setetan galdunean, eta ez dut uste zelako egurri jaso gendunik. Orduan, esan nahi dutena da, bai, pelotari politxek datoz, baina bomba handixe monjakue, bai, ez dagoelako inor, aritzken dute ez dago inor. Eta orduen, izar barri batzuk topau biozuz, eta nipestot ez da bela eze berakutzi, eta ondinok bide luzie daukiela, benetan maila altu daukiela erakusteko. Inautek oso ondo jokatzen dau, hauza arriskutxue da, baina leheneko bi errematiek espagako ondo urtetan, eta datorren hastien ikusiko gugu abertze pasetenan, sake erreztuen errematatzaile bat daukenien, ze inauten fuerti ez da saki atetie, ikusiko gu partiduen hundi doian. Barandikan kontra saki atetie erretza da, baina erkiagan kontra, eta lehen ez dutena, lehenengo bi jokaldizek buena izen, edo txarra izen, partidu zue asko marketan dau. Eta oin arte, buena urten jakoz. Baina igual hemendik aurrera ez. Eta Johan babitxu ikusi dugu, Johan daleke favoritotzat emon ziren txapelketa aurkeztu zanien, eta ez dugu ikusi, Johan bitxentzate pelotari bat, fiziko oso ona daukena, errebez ikusgarri ze daukera, baina tantu amaitzieko estete jako, oin bi urte ustot izezala, uda oso nahi ban iparraldien titular moduen, final danetan sartu zen, eta final dana galdu zitsun, baina partiduek banan azterten juten basa, Frantzien jokatzen dien lehenengo Masters horretan, inun bezman jokatu, Erkiagan kontra, Barandikan kontra, olaran lesionaute gozan, orduan, bai, irabazi bizin partiduek irabazitxe helduza finalera, baina ero finalien ikusi izan urruti eguela. Orduan, bai, gaztiek die, pelotari hona datoz,
horretxe idie bombu emon jakuena oin, baina nik pentsetot horren moko pelotarisek egon badaguzela, pokuetatik da parte. Pakito, berri emaile berezia bezala, izan nintzen berritxun, zemosko giroa, mendibarren pelotalekuan. Giroa itzela. Bueno, berritxuko frontoia ezagutzen nuen, baina ez nuen ikusi sekulan partidurik ez da. Eta han sartzea, ez dut izendatu nahi ez dela zea lehenengo mailako plaza, da 57 metro ditu, armailak ez dakite 300, nolako bat izango dira. 420 edo. Zenbat? 420 edo. 420 olakon bat, igual gehixio sartuta, baina berritxun dagoen saletasuna, eta gero sartzean, sartu ginean, aizian gazte batzuk jokatzen. Eta jokatzen, aizian jokatzen da jokatzen. Lehenengo partidua, ziren berritxuko eskolakuk, bi atzealai 14 eta 15 urtekoak, eta nola jokatu, nola ze grina, ze gartea, ze sartu, zenbat sartu, nola, baina hauek zenbat urte dituz eta batek esan zienean. Atzera, batek 14, besteak 15, eta aurrelariak asko gehiago txitu zen izango, ez da, Antxon? Ba, ez aurrelarize batak 20 inguru edo, eta bestie 30 urratzen, baina aurrelarize bizeka detiek. Baina gaztia, baina bi atzealariak, eta hau ze jaten dute. Esan dio natxonari, baten natxonari. Bata gaina, argoitaren nahi. Hotzin anaia, 14 urtekoa, eta zen, baina etxian, zemate jozue, tigria, o zemate jozue. Asko jokatzen dute pelotan. Oiek, berritxuko frontoia, 57 metrokoa dela, oso kerrez banago. Errebotea ez da oso naturala, ez da txik-txakola natural, ala iritsu zitzaidan. Zuken, ze iritsu zitzu, errebotea hua, Nik uste arazu keixa dela pelotakiak asko oso erabilitze dauz eta ja gomatu samar dauzelako, baina errebotien nipesto neko txukune daukela. Bai. Ua da, errebotia da losak, astapeneko losa dira edo gero jarri dira losa. Gero ipinitzeko dira. Gero ipinitzeko. Ez da zertxo bai, esaten, no emereztek, non ikusten nola txitxaka ba. Eta orduan, ikusgarriena, zaudela, pelotaren gainien zaudela, zaude ia kantxan barnean. Han ez dago, bai, kontrakantxa dago, eta gero saria eta zeitun armailak. Eta orduan zaude, bete-betean han barruan zaude. Partidu ikusgarriak, gero jokatu zuten neskak jokatu zuten Iart Aragistain, sopelakua, eta Araide Jardi Markinarra uste du. Eta kontra zituzten berritxukua Elaia Gogenola, eta Zumaiako Frida Watkins. Eta, partidua eman zuten, oso serio eman zuten, Iart Aragistain eta Araide Jardik, oso serio. Dio, berritxuko frontoia neskentzat asko segoki jaua da. Neurriagatik asko segoki jaua da. Bestela, neskak fronto ilusio batien Gernikan zer esanik ez. Orduan, atzean metro asko soberan dauzkate. Eta hemen Araik bere joku hobeto atea zendu hor, eta Iart oso seguru egon zan, astinduz pelota, eta bi jokuk egon ziren hor pixka date momentu batian peleatuta bezala, baina, ondo dominatu zituen, bi jokuk, eta beraiek eraman zuten txapela, herrikuak, elaiak ezin izan zuen, eman, baina, Iart Aragistain ere herrikua bezala dela uste du, zeren berritxuko eskolakua da, ezta, Antxon? Bai. Antxon, zure parte hartzea bezala ze balantzea egiten dezu eta ondoren ikusi dezuna txapelketan zehar kanporatuta galditu zineten eta ondorengo bilakaera zure ikuspuntutik nola izan du da? Nik azkenien berritxuko zelta eskolei esker
hartu neban parte, ez, bai lekuek eta bai hortzik moduen, azkenien bertakuek izeneran eskoliek gu bertan egoteko bultzatuan eta hortik etorri zan aukerie. Nik egiz esan ilusio berezitxe izten jokatu gendun partidu jokatziek, ze indala 12 urte partidu hori zein alderatziz igual 6 astero jokatzen duen berritxun. Barandika eta ondinok Ameriketara juna horretik 6 astero jokatzen duen partidu esan, bueno, oroitzapen onak ekarri ostezan, ni pestot partido ona jokatu nebala, nik personalki, azkenien ezin izan dune irabazi eta zentzu hortan peni ez, da, bueno, kastigo moduen esan daigun finalien epai egotietoko baten, eta, bueno, pizkat lehen aipatutena, ez, finalien Erkiaga ez oso on bat egon arren, partidue irabazti hortu ben, lehenengo zeta neko kaskarra jokatute erretirazi ben, bigarren zeta irabazten jun ziren, azkenien hortzi nipestot pizkat nervioso ipinizala, eta hor, 3-4 akatze izitxur, 12 berrindut zienien, sudurretik odoletan behaz izan, itxuri abilizan daukien urduritasun momentuko problematxon bat edo da, eta, bueno, gero, 15-14 galduen bigarren set hori, eta gero 3. setien egixe da, ikusien dule Erkiaga azarretu bat esangot, lehenengo zakie barandikak faltataban, eta arrez gero Erkiaga hartu zitxun lehenengo 3 pelotak errebez ez, kostauaz kriston abizadurien munda atropella zitxun aurkarizek, eta zabala entera usanako 4 eta galtzen zoien. Azkenien, ez dakit 5 eta 1 edo uste galdu bela. Eta, Pakito, bizkarrak zaintzen, hortzi argoitia, eta gero galdetuko diot, Aitorri ere, argoitiari buruz, zeren parte hartuzun ordezko bezala Winterren. Zemosko lana intzun argoitia gazteak, Pakito? Hortzik lana polita intzin. Kontan duki berda, 17 urte ditula, naiz eta aurreko urtean, 16 urtekin Danian da jokatzen ibili izan, Winterren del Rio Nordez probatu du 2000 lagunen aurrean eta baina egun bakarrik 17 urte ditu. Izugarrizko presioa sakan, herrin, finala, Erkiaekin, horre burua esaten, hau espaut irabazten, baina han errebotian kontra oso ondo eutxe zion, bera fusilatzea juntzian, bai Barandik eta bai Zabala, batiran lehenengo jokunan, eta Antxonek esan duen bezala, urduritasunak edo bigarrengo jokun, hor 3 bat pelota, adibidez, 15-14 bukatu zen bigarren jokoa, eta hortzik galduzun pelota bat, eramangarria zena, sestu sartuta zaukat, ja eta erori gintzitzaion. Hor urduritasun punto bat izan duzun, baina nota altuakin. Oendikan, atzo bere atxonak Javier Argoitiak esantzun bezala, pausos pauso, oendikan ibilbide oso luzea dauka, eta pausos pauso, eta han ere frontoian Javierrek gauza bera esan zian. Nik esaten, bueno, agian udaran txapelketan batean igual lekurik izango du, bilobak eta dauta esan zian, denbora dago, pausos pauso. Eta alde hortatik handik uste dut atxonak eramaten dula oso aholku honakin, tentuz ematen dula. Aitor, Del Riok mina hartu eta derrepente hortzi gaztea kantxara, nola hartu zenuten armailetatik-an? Jode, hartu genduen. Imagina, zelako papeloi ez, tokatu izakonez. Momentu baten etorri zaten burure, Deportibon undak gauza berbera egin behar izan zuen nien leke ordezkatzelakoan, ez? Undak ondo erantzun utzon bere egitekoari, plazai zontasun hori erakutzi eban, eta hortzik Argoitiopen ikustot, txukun, aritu izezala Gernikan, pentsau 2000 persona aurrien, Winter baten debutau, horrelako egoera baten, eta benetan etxura ona moban, eta jenti gustora beragaz da, zelan ez, animoak emoten, eta babesten, ze nahi duguz, behar duguz, pelotaritzek, behar duguz aizeberrizek, lenguak mantendute, eta babes gurean, eta gustora, bai. Hor daude, Aitor, Danian, Inigo Unda, Urrutxua, Oierdu,
Urrutxua gainera uste lesionatu egin dela urrutxua. Urrutxua lesionatu egin da. Ba, Inigo Unda, ez nun ezagutzen, eta han lehenengo astea bertan egoteko aukera izan du nuen, eta benetan gozatu iten nun Unda kantxara ateratzen zen bakoitzean. Geroztikan jarraitzen diot, jarrai ikusten ditut tartekak inilak eta errekorrak, ez dabil hain ondo ulertzekoa da, lehenengo urtia, eta gero bere fizikokire ez daka urrutxuaren palanka edo altuera jokatzeko, baino benetan estilo gustagarria eta aspaldin ikusten ez nuen eskubia dauka. Eskubi alegrie. Bere suin hori, pitxerren estilo hori, beretan gozatu ite genuen, eta ematezun, kantxara ateatzen zen bakoitzian zerbait gertatuko zola. Onerako edo txarrerako, baina indiferente inorrez. Bueno, Antxon, datorren hastian, esan degun bezala, Erkiaga eta Ibarluzea, Urreisti eta Gorka pronostikua, bustitzeko modun edo konzentratu egia egongo aiz... Han egongo naz, baina pronostiko botaleke. Aurretik, hortzin inguruen aipamin txiki bat eitxin aiot. Noski. Hemen, hortzi ezagutzen ez da benentzako, derrepente urten da 17 urteko gazte bat da, inok ez dago ezagara saldu, eta inok ez dago ezagutzen. Pakitok esan den moduen, igez, Danian egon zan, Daniako denboraldizia iban, aurten bertan iraien Espainiko txapeldun geratu zen afizionatu mailan, nikin aurrelari, baina, esan nahiot, maila horretan, afizionatu mailan, nagusizekin jokatzen da bien pelotari bat dela, eta emaitzak lotu itxune, oin Euskal Herriko Ohorezko mailako liga jokatzen gabiz, eta, aber zelan ibiltzea zen, baina, nik uste finaletiko urrin ez ginakela ibili behar gauzak normal du izela, eta, ez da la, derrepente, ordezkoan egonda eta urtendan pelotari bat, zino, pausuek emoten da bilena beran haitxetxek izan da emoen, eta emaitzak lortzen da bilena. Urrengo astelenera begire, lehen pizkate komentago gotez, batez ben ipestot jokue aurreko kuadruetan egongo dala, berre einaut iazaki ekentzeko gai dan edo ez dan aritzeri, azkenien badakigu bost pasatetako aukeri dauela bakarrik, nik aipatu hot lehen einaut ez dala afizionaretan egondan sakatzailerik onena, zakiaz nik ez dut esango arazo bat daukela, baina horre aulezi bat bai badaukela, nik ez dut aurteko neguko txapelketan kontra neukitxuna aurrelarisek berantzako onak izen diela, ez zielako pape berre matatzaileek, barandika berakazu, eta Erkiagak hori seguramente aztertute guiko dau, jakingo dau, eta bebai jakinde, eta hori bai patu dugu, bera seguramente ez dauela bera joko punturik onenien, baigul bai saiatuko dela hor presiño pizkat sartzen, eta hor sake errestotik mine itxerazten bada baigul, partidue euren alde nahiko erretzun lehik. Asangiztik nola ikusten dira gauzak, Aitor? Bai, nik bat egiten dute horre Antxonek esan duenagaz, zakiz da bere armarik potentiena, eta horrerik gehituko nutzake, partiduen hasiera zelanduan arabera nik uste dut horrek asko markatuko duela. Geusek eurrez da urpegi ze urtetzen baizako ikusi dugu, lotza bakotasun horretan eurrera egiten debela, bai ikusi beharko geunke, geusek okertzen baizako sasikeratik, ia hori erremontatzeko kapaz den, ez? Nik uste dut horre egongo dala gako bat. Nik Erkiagaren aldeko uste dut izango dala partidue, baina, batek daki, ez? Baina, uste dut hor klabe horiek daudela, ez da 3 klabez, bat azakie, bestie, bidai batetik datozela, Daniatik datozela, egokitzapen horia zelan gauzatzen da, eta gero lehenengo seteko lehenengo partien gertatzen diren gauzak nik uste dut asko markatuko duela partidua. Hernanitikan, Pakito? Bai, nik ere Erkiaga eta Jon Ibarluzearen alde jotzen dute. Gaina, izango balitzen ladutx mantzi, igual ikusiko nuke beste balantza pixka bat ola, baino gaur egun lehen esan dudan gauzagatik, eta gero
Egia da, Antxonek gehitu duna, eniaut sakiekin ez dela, munduko sakatzailerik onena, eta gero esan dugun, egokitzapena, datoz handik beste, ez dira egone Gernikako kantxan joandaneko 2 hilabete hauetan. Eta orduan ne ustez horrek pisua izan aldula. Nik aurreko batian Erkiaga enun hain ondo ikusi, Ibar luzea berriz neiko ondo eta bestetan baino iruditu zitzaidan errezago iristizala atzeko hormara eta hori zer esanik ez Gernikan importantea, netzak hori beraie dira favorituak. Antxon, posten hau jakitia oraindik hor segitzen dezula lehiaketan, bai amaterretan, da aukera dakazunian, eta horre begibistakoa da, eskaparatian agertzen direnen aparte, bazaudetela hor multzo bat, oso pelotari jokuarekin, leno aipatu dituzu xalegi, arbe eta hoiek, eta pozgarria da benetan, hori, naiz eta lehenengo mailan ez agertzea, hor zaudetela edozer momentutan. Pakito, bukatu horretikan, bertsoren bat zaiotxo bat inbierko deu, ez? Gaur aukera ematen badiak ni botako delenengoa. Bueno, Iñasiok, tardatzen aiaiz. A ber, Antxon Alberdin esku, jarri da balantza, pilota ikutu du, edo zestan dantza, bere ardura omen araudien zaintza, begiak beti erne usatu zalantza, begiak beti erne usatu zalantza. Zona. Ederra, Zulaika. Pakito, venga, a ber, maila altua jarri diat. Horri erantzuna bota biherko zion. Ez da nola nahikoa, Antxonen ardura, zaila baita egitea, guztion gustura, zorrozta nortasunez, epaitzen dudan, argudiatuz gainera, argitzeko ura, argudiatuz gainera, argitzeko ura. Ona, Pakito, ona. Antxon. Bukatu baino lehen, galderatxo bat egin egin nioke, zei, Antxoni. Lehen barra dela eta ez dela, eta araudia erabiltzen dula Euskal Herriko Federazioan edo arautegia erabiltzen dula autua. Unifikatuta dago hori iparralde hegoalden, zeren zalantza bat daukat. Hegoalden eskubileekin ikusten baldin bada, sestuekin ikusten bada saria, ez da falta. Eskerrakin ikusten bada, falta ematen da. Gauza bera da iparralden? Ez. Eta iparraldien, bertan euren artien beste auki unifikaute. Sari gogorra izen edo bigune izen araute izen ezberdina daukie. Euskalduno komplikatu Bai, hori txino. Ez. Hor gertatu zan, Gerniken pasaugaku Gorka Sorozabalek behin tantu ekatu izan falta eskatzen, ez dakit inezakortan zein zan, zarera jun eta peloti hartu eta buena bota bala eta falta eskatzen, eta gero bere aitakin da eurekin partidu hostien berbetan da eurek azaldu hostien. Nik izaten noten. Arraro itxate zuek hau eskatzie, ze iparraldien, zarean gora igoten bazabe buena moto zuen. Dan prima el espectáculo eta sigan, eta zaran gora igoten bazabe buena izetena. Eta eurek erantzu hostien, sí, con la red dura, sí. Baina zari bigune bada, ezilik ikutu geinankiaz bez. Ez que, hoi izan zen, eta uste dut Jokin Arbek komentazioa egintzula. Esatari egun hartan, uste dut Jokin zegoela, eta esan zuen, iparralden uste dut, eskubileagin edo ezin dute, eta tantu izan zen, zuku izan zen, orduan esaten dut, ligan barnean, hori
unifikatu egin beharko da, irizpide horiek, zeren bestela esan dugu hemen ondo legokela pedagogia pixka bat egitea, zuk esaten duzu Unai Narbarte igual ez dela egokiena, ez dakite esku horri batzuk, edo ez da pixka bat tarteka ETV-ko esatariak ere pelotarioi bat egoten da, eta are pixka bat botatzea horako arautxon bat, daudenak, espadago batuta, espada bat egiten iparralde egoaldekin, horrek nahazteketa bat ekarri dezake, ez da? Bai, hori liga sortu da benen artien eurek sortu biko leuki hor araudi unifikatu bat, baina Bai, lehen behipatu hot, jaialai World Tour eitzen zanien, bai jaiali eta eramanekin, eta urte askotan egon dienik, araudiz eskatzenean, ze beti fokatzen zan lehenengo Gran Slama Martineko izetezan, niri epaie puti askotan toka bate, eta, karo, Martinen igual Gran Slama jokatzen duen, hirugarren zeta txapie bota bizan, eta Gipuzkoko epaiekin eitxe ben, eta antoko eitxe da benak. Edo alderantziz, edo ez da inoz kriteriorik egon. Eta orduan, hori enpresak eurek, o antolatzaiek eurek sortzen espadabe, alperri gabiz. Ba, begibistakoa da gauza asko hobetzeko daudela eta hoi dira batzuk. Antxon, eskerrik asko, parte hartzeagatikan, plazerra izan da benetan, da izango dugu elkarren berri eta berriz konbita hemen gure artean egoteko. Bai, zeui, eskerrik asko eta nahi osuen arte. Aitor, ea ba, Gernikan edo nunbait ikuste egean, elkar ikusten dugun. Oso ondo, ia. Akito, eskerrik asko. Eta horreko bat arte, ondo segi. Placer bat, beti bezala zuen egotea. Zure guztioi, esker, gure artean egotea. Beste bat arte.